piztu argiak apur bat diferente. Ba, bueno, ez da gaizki. Urrengoan emozio gehiagokin, baina gaur portauzaz, Telmo. Bueno, ba, gaurkoan fanaz nire 200 metroko korrikaldia itxera kalera, eta bueltauna zenian kriston panoramia ateti sartunaz, eta kriston panoramia zeuan hor, kamera bat alde batetik, bestetik zeuan anako soinuantzako grua bat, ez daki, zeuen danetik. Eta orduan ez daukagu pelikula bat hemen, ba igual bai. Bueno, ba, ikustu duzuen bezala, plato baten gauza asko indaitezke, adibidez gure podcasta, baina askotan platua erabiltzen da beste gauza batzutarako, adibidez filmak grabatzeko. Eta kasu honetan daukagu filmetan edo aktore lanetan ibilidan pertsona bat, gaurkoan gurekin Lorea Ibarra, kaixo? Apa! Zer moduz? Ondo, hemen. Ta, bueno, apur bat ezagutzen ez zaitxunantzat, nahiko hasiberrizaz aktore lan hauetan, apur bat presentau zure burua. Bueno, naz Lorea Ibarra, dauketo 21 urte, Arrasatekoa naz. Eta, bueno, ezagutzen moduan aktore lanetan ibilinaz, 16 urtekin aklarre grabau nauen, urte berdinan ane grabau nauen, eta, bueno, ontxe ikasle bat gehiagunaz, así que... Vale, eta orduan 16ekin hasi zinen, eta apurra zer gaitxiko, zela aile gauzan hori, vale, de repente aduko taukeria aktore izateko, ez oso normala. A ver, etzan izan, ja, generalian etzan izan izan normala. Gauzia da historia bat apurrot luzia. Kontau. Bai, kontau. Gauzia da, hasi nintzala, izan zen, niokon 15 urte, oza, justo uda hortan, 2018 izan zen, 2018ko udan. Bitaliz ezten, nera man lagun batek kastineko kol bat, deitzen jako kolak. Inglesez moduan, deialdia, basikamente. Eta iritsi jaten da enotan inkasa askoik, en plan, ena presentau bihar, casting batera, en plan, ¿qué hago yo? En plan, esto pintetan SB, casting batera, 15 urte, ez dakit, inoiz ez dutin, antzes lana... Beti gusto gatzu antzes... Que ba, si, es que nau konpentzauta itxia. Osea, castinga bestez nauen inbiar. Osea, justo... apuntau nintzen, izan zen justo San Juanetan. Eta nera mako obligau zuztala gizuzten pan, eta in. Osea, azkenien izan. Bai, izan pan eta kote esperintzia. De hecho, inauen kastina, izan zen nahiko bereztixea kastina, baina bueno, inin nauen, eta bokatu nabenean, deitu nintzen nerean eiai, eta la mítica broma, voy a ser el árbol número 3, en plan, de coña, porque neretako zen jolas bat, osea, izan zen jolas bat totalmente, soioizela, ditxo duzu, eta ya está, venga, pues ya está. Eta... naben esperenzetarako, eta, bueno, nila inaben ere bizitza, jarraitu naben, sartu nintzen batxin. Aztu jatzun hori kontuei. Ja, pues... Porque niretako etzan ese garrantzitsua, oza, niretako etzan, sin más. Eta 6 hilabetetara dituz eztien berriro itxako kastina, oza, izan zen, como, vale? Segatzik, ez? Bai, 6 hilabete, oza, zan ja vagabonak. Eta, de hecho, bestaz naben inbiar, porque familintzen Parisera, eta justo egun berdinean jarri zuztien kastina. Total, atzeratu ginen bidaia, itxako kastina, innauen, eta, ba, hilabetian ja nauen barruan, osea, hilabetian ja nauen pelikula bat itzen, a lo loco. Eta nola eruten da, de repente, kasu honetan ze pelikuletan egon zinean, Akelarri zen zalelena. Eta zauz hor, de repente, pelikula baten, eta zela itxoz, osea, ze... Izan zen, a ber, lehengo ikasketak, osea, nioen batxin, osea, batxi hasi berri. Osea, lehengo trimestria inja, osea, gurutzute esan, hasi berri. Claro, nik enotzen ino beste esan, porque niretako izan zen katxonde bat, en plan, nik enotzen natu serixo. Orduan, nik uste dut, ba, jendeak flipa bintzauela. Ta nik uste dut jendeak bebai bestetzauela hartu serixo moduan, osea, bueno, enbido pelikula, baina inoiz ez dozu espero izen bizarela uno de los
personajes importantes, ez? Osea, inoiz ez dozu espero. Eta gutxi hau zure klaseko batek itxia hori, osea, da muy heavy. Bai. Eta adin horrekin, eta dana. Claro, gainera ninaz urrikua, orduan, ni agorretan az kastina zeruztien, zenbat urte daukotzu, da ni amabos, eta ai ama esen dozuen kastina. Pues, por tema kontratu eta hola, ezin zinunin. Baina, bueno, zuztien, zuk integeriko ziko, eta hartu zuztien amabos urtekin, eta berez, 16 urte auki arte etzenoen lanain. Orduan, izan kakanazte bat. Total, klasian, irakasleekin hitzegin, irakasleak izan zen un poco xoket, baina bueno, lagundu zuztien pilua, osea, nau superposi, porque arrasteko institutuak lagundu zuztien pila bat eroeten ikasketak, eta lana. Osea, azkenien nien namen arrasaten bizitzen. Banitzen Donostira, 16 urtekin medio independizada, imagina, bizizare pixu baten, con otras 3 locas, eta itxogotzu edan, azkenean aktor munduan, dakotza amasi urte eta bizitzen duzu, zer ez duzula bizi inungo lan mundu, oza, inungo lan mundu normal baten ez duzu biziten duzuna aktore moduan. Orduan, igual sí que es de papel de... Es que los actores daukie buruan pajaritos. Pues bueno, bai ulertzen dut. Porque bai egisa tratetan dutzuela un poco con pinzas eta nintzen oso gaztia... Zazen ikasketa prozesu baten, zazkenian amasi urtekin ez dakotzu ideia ipes de la vida. Bai. Daukoto gehieta bat urte eta tampoco lo sé, baina... Soiez inconscientemente horra eta... Soiez eta de repente ikuste zare lan mundu baten, tratetan dut como una princesa, porque azkenin zare aktori garrantzitsu bat eta tienes que sare la peli. Porque estelan agur, eta hor dau diru pila bat invertiduta. Ordan da, como... igual... Da pixkat arrarua, amasi urteko neska batentzat, sartzea aktore munduan, ze azkenian, puede salir bien o puede salir mal. Ordan, pues bueno. Ja, eta gaina, otxuta hori Hollywoodeko aktore famatu eta txiki-txikitatik hor sartuta, eta kau, de repente, hola, eiatzea, zure kasua arrarua izango da, ez? Nik uste Hollywooden izango dela mucho más heavy, ni Euskal ni Euskal Herriko pelikula bat, bueno, zan eusko-argentino, osea, izan zan osea, zan justo pelikula argentino-franchesa eta euskalduna. Osea, zoko de todo. Productor francés, productor argentino, productor español, productor de todo. Saben de todo. Baina, bueno, gainera bai pelikulak izaben izan zan gogorra prozesu dana, ze azkenien produktoria bezala ez dakitzen. Osea, zuzendari esan zan un poquito loco. Osea, zeien bere munduan bizi zan, eta berak gure zagun munduan itxea pelikula, egun baten gure zagun gauza bat, beste egun baten gure zagun beste gauza bat. Orduan, niri pertsonalki bizizaren zeo zer, como muy guai, plan, wow, que guai, nabil itxen pelikula, nabil etxetik kampo, enoia institutora goizeko zazpiretan. Osea, nik bizizan noben todo muy happy flower, naben hartu larreko zerixo, como nere lankidiak, ordan nere bai, pues afekta hoitzen daube bai igual beste lankidiei, pues kamarei, afekta hoitxotzia, eskenean, soakutza amasi urte, soy de jajas, eta tocado esto, pues como la lotería, porque literalmente, Kastinean izan zen, o sea, es que Kastina izan zien behatzireun neska punto ziela, osea, eskinen izan berrogei, eskizan zien bederatzireun, eskizien una barbaridad, bederatzireun neskatik, hartu zauen, bos neska, sei neska. Hori, Kastinen inguruan gero be galdetu gotut, ze askotan be pentsatzen da, dauzela preparauta, edo ja daukiela ideia bat nor fango dan pelikulara, eta hitzeiten da asko horren inguruan, baina, bueno, aurretik galdera normal bat emidotut, osea, pelikula zaria berez basea, o pelikulak ikusten dituzu, igual aurretik, ze ikusten zenun eta oin ikusten dituzun, ez? Osea, ontxe apresatzen ditut goza desberdinak. Vale. Osea, apresatzen dituzu goza desberdinak. Bai, honen ostian ikasiot interpretazioa egon nintzen Bilbon, CPU-en dala Euskal Herriko Zinema Eskolan, eta hor be ikasiot gauza asko. Plan, ikasiot baloretan indotena. Osea, azkenean noko nadinak inena baloretan, gero bai ez da nere etorkizuna, osea, nik ez dut ez nazi ikusten aktore moduan, osea, nik uste como un plan de emanduz dirua, etortzen bajat berriro, super ondo, osea,
Vale. me viene super bien, porque azkenien da hartu zu dirua, baina nien hasi ikusten nire burua profesionalki aktore munduan, orduan, ikasi dut baloretan gauzak, baina kanpotik, en plan, aktore dau muy guai izati aktoria, egiz esan da, baina putadon bat. Putada bat izati aktoria. Nik todo aquel futuro actor, esatetzat barkatu da, putada bat, izati aktoria, eta janbio zu kaka mundu, denbora da nian. Eta janbio zu komentarizio txarrak, janbio zu lan precarios, porque es que ez dozu de repente zara artera biar akademia batetik eta aukibiozu el trabajo de tus sueños, nik aukidot kriston suertia, jendiak indau lan aukitzeko ordan, bai ikaset hori, baloretan hori, ikaset baloretan eskola ostean ikaset baloretan zedan itxia pelikula bat, eta lana, sobre todo lana, jendiak lana, porque ez da bakarrik aktoria, aktoria da como muy pequeña parte, das cámara, productores, guionistas, producción, ayudantes director, das hainbeste gauza, balora enbiosuna, eta ez dozula ikusten zazenian sinema baten, edo etxian bertan, Netflixen, beba hori da, nik ikusten dut pixkat baloretia gutxi zine mundua. Bai, emutu dut aktoriei, zuzendari zeitan ematen dau dirua, Netflix, Amazon Prime, HBO, honik plataformak emoten dau ikreston dirua, baina jutia zinera da desberdina. Eta nik hori bai, justo, igual me voy un poco de las ramas, bai, lasai. Baina, bueno, justo akelarre urte pare batzuk ostian, inginun, fanginen iparraldera, eta iparralden inginun presentazio txiki bat. Eta fanzan, bueno, fanginen urruñara, en plan, da hemen bertan, fanzan herridana, eta hemen Mondran eskoitzan, etxabaltan, edo Ibarren bertan, en plan, ez da gertatzen, ez daukogu, ez du baloretan kultura hainbeste. Igual hori bai da, landu bio dugun zeo zer, ez? Eta nik hori bebai ikasi dut mundu honetan, baina hori, ikuste dut telebiztan pelikula eta ez du baloretan. Eta nik ikuste dut hori baloran biko guinola. Ze gero despresetan dozu bebai bestien lana, gero hortik dator aktore munduan, jatia kaka, jatia kristoneko lan prekarizoak, porque ezin zare dedikau gurrosunera, en plan, horietan bebai dator, nik uste dut, gizartiak landu bidauen zeo zer. Ez da bakarrik aktore munduan, sinema munduan landu bidana. Orduan, zu koin berriro aukeri aukitzen bazenun, beste perspektiba datekin fango zinen lanera, bueno, libratzen azoin batxiko klase gatik, ez da izet, eta beha fango zinen, ja esaten, zeritxo hartu biot, eta beste aktitude batekin, azkenian. Bai, a ber, besta, nabe monta kristoneko joilgorioa hor, ez da, kalo. Azkenien dau presiño bat, gurotut esan. Daukotzu presiñoa de, ez dut gura intxarto, porque konfiau da bien neretan, guztan jakien ikitxe gotena, ez dakiz egatxik, izaten zut. Zauz ikusiko zaudien. Konfiau da nere pertsonataz, pues, ostra, igual, demostra bio zeo zer, baina besta nintzen fan de profesional moduan, ordan bai aldatuko nauke hori. Bai, baina bai izaten zut, amasi urte naukon, normala da. Gurotut desan. Eta uste hori haiek be ulertuko zaubiela, segura. Ez que nintzen txikinena, baina kon diferentzia. Bestiak zaukien 25 urte. Ez que 24 urte eta 16 urte. Ez que hau kriston desberdintasuna. Orduan, eta gainera beste aktoriak, zien aktoriak benetan, ikasi daue, lanien zazen, Amaia Berasturi, es que es una profesional de pies a cabeza, gurotut desan. Neska hori da increíble, eta gero itxosu lana berekin nite kontagia, hori da, benetan, aktore izetia eta guretia izetia. Baina, ni nago namesei urte, no sabía ni por dónde me venía el viento, de repente ikusten naz plato bate, bueno, plato ez, baina, de repente ikusten naz en un set de rodaje, eta zetot, que guai, una playa. Eta pelikulen inguruan, zeuko bi pelikula inditzuzu, oso diferente izen da bisetan lan,
metodo diferentia izen da, edo antzekoak izan dira bi filmetan lan neitxea. Ni ane izen zen, zegoen zen, lau egun de rodaje, eta izan asko, aukina ben papel oso txikitsua. Eta, munduanak zaten da, azkenian ekipoa zen nahiko antzekoa, Euskal Herri zen tampoco hay gran cosa, orduan, ekipoa zen, ezagutzen zinuen más o menos de Aquelarre. Eta Aquelarren izan ziren, hilabeteak eta hilabeteak eurekin lanian, ordainano con confiantzia. Eta fan nintzen, pues ya en confianza eta hola. Eta jendeak esaten zauen, ez dauk ezer ikusik Zuzendri bat bestiakin. Nik pertsonalki, ikusenan desberdintasuna, azkenean neokon paper askoz betxikinagoa, eta ordan egun gutxia. Baina berez lan moduan ikusenan nahiko antzeko. Gisa da jendeak esaten daula kriston desberdintasuna, baina ni horrezin azartu, porque ez dauket ideia ipez. Azkenean bi pelikulatan egon basea, hori hobeto erantzuteko igual egon biko zinen 10 pelikulatan, eta ja esan, bai, aldatu itxenda, baina... Eta gaina adin horrekin bestozu, ezean beste fijatzen diferentzia horretan. Ez dago inungo referentzia handirik, indot bi pelikula, indot kortometraiak, baina izan die eskolakin, en plan ECPU-en esan munduan, inauen korto bat, eta... bai da desberdina, bai izan desberdina, baina nik uste dut ezin dala konpara eskola bateko korto bat, con una gran superproducción, eta hola. Eta gauza komentatu zu oso interesgarri eta esan zu, da putada bat, aktore lanetan, ez aktore, o zine munduan lan itxia en general. Orduan, ja mentalmente zela ikustu, pertsona batek gure dauena aktore izan zu, zure kasuen aktore, zela famida horra, zu ustez, ze aktitu deuki bidau edo ze esango zatzen, nire gurote aktori esan, ze zaten zu? Aukitzia beste plan bat. Lehenengo auki beste plan bat, maitia, porque da oso zaila, die milloika eta milloika pertsona. Jendia daien Madrilera, ikastera, noie Cristina Rotaka, Cristina Rota da un eskola super importante, hau dakola kristoneko fama, porque handik irten da jende oso garrantzitsua. Eta jendia noie Cristina Rotara, ez dakizer, baina igual ertetezare Cristina Rotatik, ezketzare zu bakarrik irteten, hori da como, jo que sé, nik ikastot politika, nerekin gradu bida pila bat pertsona. Ez du hauk bihar danuk lan berdina. Eta aktore munduan bakarra dukutzu lan bat. Bala aktore izatia. Altzari izan irakasle, baina... Pelikula bukatzen danean? Baina izki inoez ez alteratzen da. Nigurot izan irakasle de teatro. Inobez. Igual dau, a cuentagotas norbe gure lain musikalak. A cuentagotas, benetan dala, muy a cuentagotas, nik urotin musikalan. Nik urotin antzerkia. Ez que inobezek, porque ez que ez dauen muten dirua. Jendeak gure dauin, cine. Eta azkenien zu irtetezare buruakin, jo quero hacer cine. Eta irtetezare eskola ditxozu laburte, jategozu Madril bat, igual ez jatu lagustetan Madril bat. Madrilera matutzu pila bat aukera, baina dau jendia ez dala hitzen Madrilera. Ordan, drebente jategozu laburte, hiri handi bat, jendiakin que ni fu ni fa, porque azkenien daba enbeste jende y tantos perfiles que ni fu ni fa, igual no encajas o lo que sea, que igual gurotzetan, nabe jartzen dara en lo catastrófico para que luego todo sea maravilloso, baina dana segurua da ez duzula auki behar lana. Zu fan pentsetan ez dut auki behar lana. No voy a tocar un plato en mi puta vida. Fan hola, porque da lo más probable. Orduan, estadísticamente, que tampoco hace falta gran cosa, mundu danak daki, eskola batera fatia ez dutza seguretan esebe. Jutia, ez dutza seguretan unibertsitate batek, por mucho que estudies, igual medicina baina derecho, por mucho que estudies derecho, dara mundu danak derecho te da moven de salidas, bai. Pero ya horrak ez bautu aseguretan que vayas a trabajar de abogado, imagina, antzeslan munduan, diela pila bat pertsona eta die lau papel kontauta. Eta perfilak die como muy específicos. Neokin hauen suertia porque Clarren buscaban sin buscar. Son como, bueno, pues lo que le guste zuzendari zai. Baina da oso zaila. Orduan,
Unzu ustez, sortian faktore hori badago, ez? Bai, sortia eta ezagutzea jendia. Bai. Batzuk ez dauke sortia, baina dauke ezagunak, orduan horre. Osea, dago jendia dana gauz aktore munduan nosu txarra, osea, barkatu esatia, baina eski dau cada actor que da benetan, eski mutotzula hasta morroa ikustea telebistan. Osea, esatezu, zeitzen duz, zabitzitzen fatal, esatemos itxosula super ondo, zorionak, pero es que no me lo como, no me lo trago. Claro. Gurotzutezan. Baina eske tristia da, baina egisa da, o sea, por mucho que te comas la cámara, o sea, por mucho que izetia superona, si es bajo tu contactuak edo si no tienes factor suerte edo es basas en el sitio y en el momento exacto donde tienes que estar, ez tokutu ezebe. Vale. Eta da dana, ansaio, ez hau tena hasieran, que te toque la puta lotería. Bueno, orduen aktore izan nahi dagoen entzat, badakizue, sartu barrendero, talana seguro ukiko duzuela. Bestetik, apur bat aldatuz eta apur bat alde positibora begiratuz, apur bat ja, vale, pelikuletan barruen, ze disfrutau zenun, hori ja, claro, momentu politxak eta honak be izan dira. Orduan, horren inguruan apur bat, ez? Zeizen zan grabaketan geixen disfrutau zenuna edo hau honekin oso ondo pasau nauen? A ver, nesken kompainia, oza, nek aukiran kristoneko suertia que el reparto en sí generalian izan zan maravilloso, osea, nintzen txikinena, bai, baina nintzen sentiuten txikinena, osea, sentitzen ginen literalmente lagunak. Osea, de hecho, onjala... Sí, zen, hilabete bat eta erdi, elkartu ginen, osea, auki ginen kastina eta fak ginen danak, eta elkartu ginen, eta zekigun, osea, ginduzela, justu izen zen, elkartu nintzen Junekin, osea, itzen zela Marian papela usteot, bai, June, egin zauen kastina, gero fan zan Amaia, eta gero fan nintzen nio, ordan elkartu ginen danok kastina, eta izen zen, como, berriro bueltan, ez? Osea, eta bukatu zanean akelarre, egin dugu, osea, azkenean, Amaia dauke bere bizitza, osea, Amaia lo está petando, June bebai lo está petando, osea, jendea lo está petando, Jone bebai, es que lo están petando, eta, Madrien gaz, edo June dauela antzeslan munduan, antzerkia hitzen, es que egun baten hau gaia doliten, eta beste egun baten igual nahu malagan, gurotzute izan. Ontxe, da zaila baina nik erueten dutena positibena da eurak, osea, izen dien ere lagunak, eta ikasiot pila bat, eta nik guztau bebai, que maduras, ez? Porque azkenian zaz lanian, zaz etxetik kanpo, eta daukotu una poi bakarra da 5 lokaz, literalmente, diela zu baino nauzi xauak, baina, que enseguida hartzen dutzu, eta, osea, nik hori eruten dut, baina, betirako, osea, por mucho desgarena ikusten edo tal, osea, dauketor. Vale. Astu bat, komentatzea eta galdetzea gauza bat, apur bat aktore munduan txarra dana, eta igual txartua ontxe bueltatzera, baina ordutegien kontu hori ez du berbain, eta bai dala mareo bat, ez? Bueno, saiatzen die, Bai, saiatzen die. Baina, ez que ordutegi sadiek kaotikoak. Porque ez die 8 ordu. Ez que die 11 ordu. Igual egun baten 12, ez? Da ero beste. Baina die 12 más 1. O sea, ez da 12 como en sí. Vale. O sea, da, obviamente, el más 1 iniz ez da erabiltzen, porque da, azkenien, teknikarixak, die normalian enpresa privatuak, eta horrei ordaintzen jakie orduan. Orduak, tantas horas. Eta ordu bat gehiago ordaintzea da, suma de dinero pa productor. O sea, da dana como un círculo de dinero. Vale. O sea, benetan, zine munduan da dana dirua. Vale, o sea, sartzea zaila da, baina sartze zenien dirua dau. Dau dirua. Hori badau. Mugitzen da dirua, ordua da dirua. Materiala da ordua. Orduan, dana super ordutegizak da danak super metifikaos, o sea, da dana au, porque bestelan, si nos pasamos, da plus. Eta besta ez dau galtzeko dirua. Vale. Nik hori ulertzen dut. Ordan da, uste hot ziela, que igual me estoy patinando. 12 más 1. Bai, uste hot baiet. Vale. El más 1 hori guri sartzen jako kontratuan ja ordainduta moduan. Orduan, pues, si hay ese más 1
no nos van a pagar ese +1. Vale. Ja dago ordainduta. Orduan, horregatik da 12+1. Baina berez dira 12 ordu. Eta orduteixoak ziren un poco locura. Igual itxen zinun 2 aste goizez, que puede ser goizeko 5:00 12 ordu, madrugon... como 8, edo goizeko 3:00, osea... Gabaz grau bideroa da. Niak hartanaz, nun izan zen, bueno, gindu zen grabazioa egiten, justo, ez dakit ikusi dagoen jendeak akelarre, bueno, ikusi akelarre, mesedez. Nik ez dut ikusi. Bueno, ikusi. Ez dut izan pelikula ikusten, ikusi bikot. Gauzia da, justo estena, ez dut inbiar spoiler, lasai, estena bukaera grabetan bindu zen, eta ni nengoen azterketa finaletan, eta noko reku del gazte, osea, eta ninguen Nafarroan, osea, eta justo bukatu naben rodajia, goizeko 5:00, etorri nere gurasua, goizeko 5:00 Nafarroaraino, osea, baina Nafarroko beste... Izan zen altxasun, uste dut. Altxasun, bueno. Ez da baino. Bueno, egon itxezik txarra. Baina, eskerra daketela nire gurasoak, esan zure gurasoak, etortoko goizeko 5:00 altxasuraino, jaso zure alaba, fan, institutora inazterketa egitxo, zure alaba bukatzea azterketa eta eruen berriro altxasura. Bueno, bakizut dana zizala zure amak esan zotzulako kastina itxeko. Azkenian, hortik... Berak bilatu dau, baina... Baina puta bada azkenian. Jo, eta nik txartuen pasau duten eitzen da, akelarren izen zan hotza. Osea, Urbasan egon ginen, justo altxasun. Hombre, Urbasa, bai. Urbasa, baina izan zan maiatzian, baina... 1000 metrora du, Urbasa. Baina Urbasa maiatzian goizeko 3:00 ez da huitzen bero. Guratute izan. Eta niak horretan akelarren ez du berueten erropa asko gisa esan da. Eta aguanto en vida. Aguanto biozu mundu dana North Faceakin, kristona abrigoa bufanda ez dakiztako kuanto, eta zu erdi pelotetan, baso erdizan, kriston humedadia, kristonotza, goizeko 3:00. Eskerrak, biro, hau jende... le va a flipar, eta niri me flipó, osea, imaginaba masei urtekin hori bizitzia. Niak hartanaz, egun bat Urbasan, hori justo 3:00, ziren, kuixoko 3:00 edolan, kristonotza tal, baina eski, igual grabetan ginen 5 segundo, eta bakitza zaukogun karabana bat, kriston karabana bat, croissanak, napolitanak, kolakaua, txurruak, zaukogun de todo, eta zu eskatu kolaka bat atzaldeko 5:00, ekarriko zuela kolakau bat. Zaneak hartanaz, gero kolakau bat, eta zan igande bat, eta daudan haitxita ez dakizer, ez ekarri kolaka, hombre, oza, ninaz... Osa, no sé, rikoneska bat gurotu tezan. Eskatzo kolakau bat, baina ez badau bez dau, osa, me la pela, osa, gurotu tezan. Eta ekarri zuzten igande baten kolakau bat, nik ez dut, nondik atera duzet kolakau bat ekartzia, igande baten atzaldeko 5:00 ez da bela gongorri. Eta Urbasan hori. Hori ez dakit nun izan zan, hori lesakan izan zala. Fango ziren etxen batera, esango zamen, kolakau bat, paga hoitzen gotzu, €50. Hori uste lesakan izan zala, baina Urbasan zaukogun furgo, oza, zaukogun karabana batzuk, zaukogun la olla eta dana, eta deitzen zuzkuen atera, eta da zure ordu bat, igual zazen lo, eta venga. Vale. Osea, hori da algo que flipe, en plan, daukot karabana bat niretako lleno de comida, que maravilla. Beitzet, ze ona. Ta gaina beste ona, bizitauko zen itxula Euskal Herriko hainbalek, ose, ezauz lesaka, Urbasa... Superpolitza. Hasi ginen... Jo, nuna hasi ginen lagan, ez nabela esaguten para nada laga. Nik bez. Zu imaginaba, amasi urtekin iriztia lagara dala playa bat. Vale, playa. Dauela justo errepidian, eta repente ikustozu. Ez dakizema kamioi. Ikustozu kamara batzuk, kristoneko kamarak, ikustozu, nire akordetan ez, lehenko kausa ikusten nabela izan zala... Joe, obretako katxarroak, honeik diela edifizio altuak eta itxeko, ez dakizan ditzen dira. Gruak? Bai, kriston gruak. Eta, bueno, obretan egongo di Urbasan. Ke ba? Osa, lagan barkatu. Ke ba? Zizien grabetako. Eta, zu imagina, presetan nintzen erlena comunidad, eta zeitxo dut hemen incentibitzen super txikina. Baina izen da, benetan da gogorra, lana, bai, orduak die mierda bat, pasetatu zu hotza, pasetatu zu bero. Grabo ginen, goizeko 5:00 zarautzen portuan
pelotetan uretan. Vale. Bakitzu ze hotza pasauna benor? Kristoneko hotza. Baina disfruta bitxo eso, osea, kristen esperientzia, osea, maduras de repente, bai izate dut, Osea, maduras de repente, baina izan zan oso politxa, super enriquecedor, da zeo zer, que espero jende askok bizitzia, porque nik uste dut jendeak bai bizi bela hori, dala, nahiko peculiar moduan, porque jendeak ez dauko oportunitatea esperientzia hori bizitzeko, baina espero jende pila batek bizitzia, eta jende pila batek benetan itxea lana mundu honetan, porque da super politxa. Ba, hori, elkarrizketekin bukatzen, elkarrizketa satixakin bukatzen fateko, eta gero jokuekin azteko, nahiko joku politxak ekarri itxugu. Puro galdetu ditut, bale, hori pasau zan, eta gero sartzezaz zientzia politikotan. Bai, bueno. Bueno, gaina nibe bakit kirola eta gustatzea zua kirola itxia, hori dana oin zela dute dozu, zela zabitz bizitza. Kurioso, osea, bizitza da mentotzu gauza kuriosuak, Hori da kanbixo arrarua, aktore eta zientzia politiko, venga. A ver, nik inaben batxi, inaben selekti, alteraben bost bat raspao, osea, milagroso, iristia bosteko batera, justo... Breve inciso. Bai, COVID eta dana, Nik, inaben zure urte igualean selektibidadia, bai, ez nauen gure izenein, sartu nintzen mekatronikan, modulo baten, eta utzi nauen, da urrengo urtean zein da, selektibidea fan nintzen, hilabete baten preparau nauen, da zure urte igualean. Da eskerrak COVID-akin izen zara, ze erraxagoa izen zan. Osea, nik ez dut inbatxi, osea, zu imagina, nik itxinauen batxi bat, otxaian, itxinauen, batxi bat, otxaian itxinauen batxi, buelta honintzen urrengo kurtsuan, imagina, iztenaz urrengo kurtsuan, eta de repente martxoan, zizan da martxoan, famizin etxera. Martxoan, izen zan, ez? Martxoan de repente COVID etxera, zein dut batxi. Martxoa, bai. Zein dut. Zazpille bete batxi, es que ni eso. O sea, nik ez dut inbatxi. O sea, nik dut kriston rekordo super politza de batxi, porque es que bizi zen dut zero azterketas, porque azterketak ez ditut bizi. Bai. Eta dauketen rekordo da de jajas, o sea, es que ez daukete zebe. Eta inaben batxi, inaben selekti, milagros gainditzia, o sea, ez daketa itxasaintua jauzizan, zerutik derrepentian, eta ez zestan gainditun biozu. Gainditu. Eta sartu nintzen, deuston, lenguas moderna zen. Vale. Error. Vale. Ba, ni mekatronikan sartzia error. Error, itxinauen lehenengo kurtia, gainditu nahen dana, esan dut gainditu da dana, ezin ustazue esan bihar, de que gaizki ondo, porque gainditu da dana. Itxinauen, eta sartu nintzen zientzia politikotara, eta indot online. Eta eskerrak indabetela online, porque online itzen indot, antzerkia, indot interpretazion, Bilbon, aurreak urtean egon nintzen Madrilen, itzen praktikak, eta espero dut ontxe jutia atzerrira jarraitzeran ere ikasketekin. Vale. Ba, joe. Haber sortia haukozun etorkizunian, da haber giro gutxo ematen den bizitzak, igual nahi zeukozu, hola, giro kafan eta... Ez dakit, egatazko guztetan improvisar, Bueno, ikusiko, euntxe... Esaten duztien mendik ja denpora eta kontuak, eta orduan fangogaz jokuen satira, gure kolaboratzei pase mongotzat, etorri Gorka. Bueno, Koldo, berriro nalkozu hemen, gaurkoan Lorearekin, eta beti bezala, pare bat joko ekarri dizkizuet, eta lehenengoakin hasiko gara, beraz, barrura tierlista. Bueno, Lorea, tierlistarekin hasiko gara, gure kasuan, gaurko kasuan, zinemari buruz itengo dugu, eta hemen dituzu, pelikula pila bat, zuk hartu 10 bat, la que te dé más rabia, eta sailkatzen joan, dena zuretzat, eta konta eguzu pixka bat zergaitik sailkate dituzun taulan. Vale, naz super hater, bai, esatetzut, osea, naz oso hater, hasiko naz, ikusi zelan, hola, ez? Bai, txoin? Hola. Vale. Ikusi hemen, txoin, a ver... Bueno, unpopular opinion, Titanic da mierda bat. Titanic da bat. Osea,
jarriko zenun, Ez que ez dut inoiz begiko bukatu. mina. Ba, ez dut inoiz bukatu, osea, geltzen azlo. Ni ados egongo naz, ez dut pelikula bat ikusi, eixa bizitzan, ordu ni ados, Ba, nik esan bardet, ikusietela, ez naiz oso zalea, baina espero nuena baino hobeto joan zen egia esan. Gusto batzun DiCaprio. A ver, osea, bueno, ondo zegoen, osea, ez da munduko pelikula honena. Baina oso sobrevalorauta, izango da. Hori esatet, osea, ez da hain sobrevalorauta. Ez que... Baina, Dauke larreiko fama. osea, bakoitzak dauka bere iritzia, ez? Bai. La Land jaten eze gusta. Barkatu. Ez dut ezagutzen. Zukoldo? Ez ikusi. Vale, ba, ez dut ikusiko. Ez neukan pentsauta ikustia, baina ez dut ikusiko. Mira, el lago de los cisnes, me, dau ondo, baina me. Osea, ez dut esan eze ben. Jojo Rabbit bai, me, dau oso ondo, Osea, esan bihot, baina eske ikustaten pelikula da zela asko zu. Nik esan barret, azkeneko hirurak ez ditutela ezagutzen. Jojo Rabbit, ba, da komedixo bat, daura oso guai. Da guai, baina me, en plan, notan gomendauko ino bezei, sin más. Eta behin eta berriz ikusteko, pues, besta. Get Out da fantasia bat. Nik ikusiet eta... Da fantasia bat, baina itzen dalako kriston kritika estatu batuetako gizartiai. Osea, impresionante. Lagun batek gomendatu ziren eta esan barret, Bai, top. osea, zuzendaritza da jefe, osea, un jefe, Nik literalmente. goiko tierlean jarriko nuke. Bai? Bai. Ez que goikoan doi esrek bi. Esrek bi. Osea, Ba, esrek bueno. da... Ez da gizem bat aldiz ikusi. Esrek bat ikusi dut, así que ikusi badot, zehozegatik izango da. Ez ikusi oso bi, ez que bi da bat baino bete. Bueno, ez dakit bat o bi iru ikusi duten. Da, Ikusi onena. nauen pelikula bat. Eta astua gertzen eta barritxo eta astua egin, así que... Mira, eta oin ja, más... Vamos a tirar más películas onak. Vale. Porque Shrek bi da oso ondo, eta ikusiko behin da berriz, baina de producción Marraskisa da dia. hola, sin más. El pianista da oso ondo. Vale. Vale. Enaben ikusiko behin da berriz, porque da super tristia. La habitación ikusiot behin eta berriz, así que jarribiko temen, baina das pelikulas oso bioak. Perfecto. Mira, cadena perpetua, alkonauke itzen pila bate cadena perpetua, porque da oso ondo, pero hay mucho error de producción. En plan, das, esto gura hain men spoiler, baina das hainbeste hilo sueltos, es que bukatzen duzu eta eta nik uste egon zala algún error de guión, eta bota behatet kulpia al guionista. Dau oso ondo, baina ame. Osea, en plan, es que ez dakizelan esan, osea... Ba, nik hemen ez nago bate ados zurekin. Ez? Nere pelikula gustokena da. Esan bardakat. Ezin duzu, es que esan bizu, Esan- arrazoi eman es que- bizu. Es que daz gauzak giltzarela, como... Claro, es que nik adibidez, Baina- zuk esaten dituzun detailetan agian ez naiz fijatzen. Baina, es que txikitan ikusi nun, nera itakin, eta asko markatu zian, ez? Eta... Bueno, hor, Da, nik- arlo error de sentimentala guion, bezartzen da. jakin Nik aldea justo kurritxu jat, komenta hor behin eta berriz ikuste dozula, eta alako gidoian faiuak eta alako gauzak eta ikusteko eta produkzinoko faiuak behin ikustakin pelikulean ikua da, Es que edo... cadena perpetua da pasa bat, o sea, da kristoneko unos errores grandísimos, o sea, o sea, es que ez da gure in spoiler, es que baina dau estena bat esatuzula ditzen dala hort zintzileik, eta es que no hay solución, en plan esatuzu, vale, eta estena ostetako indaue, si gero ez dauko zentzua con toda la estructura de la película, sin más. Bakoitzak bere Bai. iritzia dauka, Bere iritzia dauka. beraz jarri dezagun. Jatxiko, buf, horrible. Barkatu esatia, ez dut innegar, me parece Telmo ez dago ados. horroroso. Bai, gure erraizadora... Da, horrible. Zapegiko miña, en plan, ni de coña. Ejako gusta, Zero. zure iritzia. Eta gero igual norbait egongo da, ikusten hau, eta egongo da bebai, esaten, baina nola esan duzu hori. Claro, baina... Es que... Hauek iritzia dira, eta Claro. ez da hau besteik. Bueno, ni como fan Hemen dakau, incondicional... hau experto da, Bueno, fan incondicional de películas raras. Jarri behar la naranja mecánica behin da berriz. Vale. Obviamente Pulp Fiction. En plan, Tarantino. Bai, Tarantino jarri behin da berriz ikusteko moduan. Nik... Es que Tarantinoen pelikulak hasi naiz ikusten, baina ez da bat amaitu,
Ez tozulako ulertzen, Es que da Tarantino, o sea... Luzegiak. Baina es que da Tarantino. Ja, oza, da kitona dela, baina... A ver, El Resplandor... Beitu, gomendatutat munduan nahi ikustia, baina eske nire matuzte juju, tio. Osea, gero matutu bildurra benetan, Gero, lo egiterako garaian... Ez da lo itxoko garaia, baina eske keletzen el cuerpo, o sea, nire tentzen con un cuerpo horrible. Buah, hau ez dago ikusita. Parásitos, me encantó. Hori ondo, telmoi gustatu. Parásitos, me encantó. Koreako pelikula... Bai, Forrest Gump... Nei gustatzen den bat. Gomendatzen dut mundu da nahi ikustia, baina porque ikusin bida. Forrest Gump ikusitxa daukot, txikitan. Es que hay que tener cultura del cine. Ikusin bida, gauza batzuk ikusin bidie. Baina ni gusto gaten, esatu da, korre eta de repente, azten da korrika, jota surrealista. Hau da Budapest Hotel. Bai. Jarri bidal, Elena. Bebai, fantasia. Komentatzen mundu da nahi ikustia. A ver. Egingo dut, pequeño incienso barkatu. Berak esatu duna, egia da, eukibar dugu zinemako kultura. Osa, haude pelikulak oso txarrak dienak, baina zinemako kulturan beharrezkoak direnak eure eukitzea eta ikustea, baina beste batzuk dira inkondizionalmente onak jatxiko ez dela mesedez. Osea, jatxiko amarkado. Osea, bai, produkzioa da horroroso, baina jatxiko dauka gidoi oso bat. Osea... Ikusten eta, sin más. Sin más. Vale, siempre y cuando no te metas con Wes Anderson, yo te quiero. No me he metido con actores, Wes Anderson da directorea. Telmo, zine kultura bai, baina futbol kultura beukibida, Venga. Mira, el club, ez dut ikusi, gurot ikusi. El club zein den? El club da hau. Vale. Gurot ikusi, munduanak komendatu duzte, en plan, ikusikot. 1917. Ba, esan duguna, ikusin bida. En plan, nivel pantalla gigante da, impresionante ikustia pelikula hori. Aspertu nintzen, bai. Baina es impresionante, en plan, ikustia pantalla handi baten pelikula hori ikusin bida. Así que jarrikot, komendatutat munduan nahi ikustia. Gainera uste daukala Oskarra, ez nauzi horre, igual estoy aquí resbalándome. Es que mendo de altxor pila bat, Hori... Baina... Bai, Mira, puta mierda. Venga, hori. Milagros del cielo, puta mierda. Da, bueno, esto da la hori, ¿es? Ay, va, ez da. Mira con la hacienda. Va, esta que esta película da. Cortamos. Cortamos, porque esa película mierda bat ikusten la Antena 3 del país, esa mierda bat. Lasai, ez dago zuzetan buka. Hemen ikuste ditut bi, netzako tier listaren goian, bai. Interestelar, alde batetik. Ez dut ikusi, baina ez dut ikusi. Ba, nik gomendatzen ditut. Sentitzen dut, ez dut ikusi, ez que sin dut opino porque ez dut ikusi. Ba, euneko unean ikusi barrezu, eta bestea da Gladiator. Besta ez dut ikusi, munduanak. Ikusi dut todas las de Jurassic Park, ikusi dut Marvel, baina ez que sin dut sartu en una tier list, porque da nik uste dut sin más película horrek da. Películas que no me hacen pensar, o sea, da... Adibidez, jarri barko genuke beste... Gure irakaste bat posik egongo zan esan dauenakin. Ezta, Gorka? Bat edo beste. Baino gehiago igual. Hori, igual tier lista... Bai, tier listari horrela utziko dugu. Ai, itxoi! Beste, venga. Es que, nas miope, ez dut oso ikusten. La vida es bella, ikusten bida. Vale. Precioso. Salvando el soldado Ryan, Lelena, o sea... Bai, voy rápido, Lasai. Joker, komentatzen dut, baina, porque ikusin bidalako. Nik ikusin nun, baina... Bai, baina ikusin bida. Bai. Osea, merezi du, pena merezi du. Ha nacido una estrella, una mierda. El Padrino. Primero. Osea, ikusin bida. Ikusin bida eta... Ikusin bida ben baino gexautan. Vale. Es que ikusten hemen ditzen... Asko dabe. Harry Potter. Esan dut Marvelena, bai, baina... Es que nas fan de Harry Potter. Es que mutu eta ahora una loca. Es que normal. El lobo de Wall Street, ikusten bida. El silencio de los corderos, bai, de Elena. Buah, esto digo zen... El show de Truman. Hemen dakazu baita Marveleko Endgame del Padrino, bai. El Padrino da nagoia, joe, vais a flipar honekin. Hauxe, ikusten bida.
Baina lelena gainera. Ai, txai, ezkizin dut. Ez bukau tier listaz, bestela fanbijaku denporia. Vale. Ta gero... Turba jarri dezu eta... Hartzeko bus bat daukozu eta... hola... Aurrea segitzu gure bat ikusi rugby? 100%. 100%. Vale. Etxeari podcasta bukatzerakoan ikusiko dugu. Eta dauketela hemen pare batzuk ikusteko bai. Pues como American Beauty, gurotela ikusi, Interestelar, nik uste dut mundu ikusin bidala, ez dakit tanona edo ez, baina baket ikusin bidala. Pekatu bat ez ikusten. Rocky uste dut bai jakurrin bidala. Baina por kultura. Vale, ba. Pasatzen gara albiste eta albiste. Hola utziko dugu tier lista. La lista de Schindler, esto tipiñi. Bueno, lasai. Utzi hola. Hola geratuko zen tier lista eta orain bigarren jokarin ekingo diogu. Albiste eta albiste. Lorea, albiste eta albiste, izenak esaten duen moduan, lau albiste emango dizkizuet, kasu honetan, zinema, aktore, zuzenarien inguruan, eta zuek esan marko duzue egia ala gezurra den. Beraz, lehenengoarekin joango gara, eta honela dio lehenengo albisteak, James Cameron zuzenariak baieztatu du, Avatar 4 filma, erabat urpean filmatuko dela. Dagokien mugei aurre eginez ez? 2029 urtean. Albiste ala alpiste? Nik uste dut albistea, zeo zer irakurren haben Twitterren, baina igual inventau bindote. Koldo? Utxe hortan... Oso lokoa da. Baina... Bueno, momentuz hasikoaz ados egoten eta gero... Oraindik... Gero ja egongo da diskrepantzera. Oraindik 5 urte geratzen dira. Albistea. Baina pelikula bat tardetan da, Itxen, así que... Osa, pelikula urte horretan usteet hasiko dela produzitzen, eta dena urrazpian. Nik uste dut albiste. Albiste, hemen adosu. Lehenengo faioa, alpistea da, lehen inventatu eten albistea da. Alko zan izan, porque zeo zer irakurren bentitorre. Segurenik, baina James Cameronekin denetarik alda ondo pentsatu. Ez da izainan, ez que imagina. Avatar ez ikusi? Bai, txikitan uste dut. Lelena. Hori urdinak, ez? Bai. Vale. Pitufoak urdina dira, baina... Antzekoak. Bigarrenekin joango gara, eta honela dio. Akelarre filmak 4 milioiko aurrekontua izan zuen. Egia la gezurra. Aiama. Balda izan. Kontuz, igual zure kolakauakin. Bai, nire kolakauakin. Kolakauak milioi bat, milioi bera. Baina 4 milioi eza oso. 4 milioi. Izen leike, nik uste albiste izen leikela, Vale, nik albiste esango ze bera egon da hor, eta ados nao. Bigarrena baita ere alpiste bat zen. 2,5 milioiko aurrekontua izan zuen. Kontrara fangonaz. Ez que 2,5 duen da larre, niretako da larre, ja. Claro, baina zine munduan, igual Euskadiko panoraman bai dela, ez dara, bueno, bai dela nik uste dut larreiko Euskal Herriko produzio bat iziteko. Vale. Zer, ikusten dut asko, Euskal Herrian ez da diru askek mobi duten, zine munduan. Ados, hirugarrenarekin joango gara, eta honela dio. Penelope Cruzek itxasalgak soilik osatutako catering bat eskatu zuen Piratas del Caribe grabatzeko orduan. Gure uste dut dela bizurra. Egia la gezurra. Nik egia dela esango dut, bueno, beste bizetan utzein dago, así que hemen diskrepa behingot. Beti esaten dut, baina ez dut zertan bi albiste eta bi alpiste izan barrik, aldia... Nik uste dela gezurra. Nik egiz esango dut, Penelope Cruz, a ver, cine cero, esto te zeugetan, no me suena nada. Zuzio ikusi zera nintzen dauen lana? Baina nik ez ezakit, igual alguena, pues igual paranoia baten, esango zen, algan editxut, esango zen, putatzeko guakin nahu gaur. ¿Es? Gurot, algak eskatu, pues como puedo pedir colacao a las 5 de la noche. Bai, esango zen, nik albiztala esangot. Kasu honetan loreak du arrazoi, ze alpiste bat. Es que da raro, Hori ChatGPT bai galdetu. Ez. Honako hau ez, berri lehen okaritzazean albistea da. Nahi irabazten. Koldo, berdinketa nahi bat duzu,
Edo biduta utzi. Hau asmatu beharko duzu, eta honela dio laugarrenak eta azkenekoak. Keparrasti aktoreak, bak duzen dan? Ez. Joan, keparrasti... Hori bai, nik ezageta dut, eta zuk ez. Hori da, grabia. Iratin ateratako aktorea da, Aretxa Oletarra. Baina, bueno. Baina manik ez aizin. Agertu da, hemendik nos baitxe. Sentitzen dut, ikusten bazabitz barkatu benetan. Barkatu kepa. Berdin dio. Baina nik zine kulturaik ez daugotela ezauketan zut. Gure bazu, geltare kafe bat hartzen, eta bueno, esagutzen gare. Edo agian urrengo pelikulan elkarrekin hartuko zarete, edo hau ikuste badu zurekin asartuko da. Bai, seguramente. Ba, honela dio, keparrasti aktoreak zientzia politikoak ikasi zituen. Oiga, Dios. Albista la alpiste. Nik uste kezurra dela, baina ikasi bozu lagundu, mesedez. Hori alaba da, ze txikina mundu, ez? Bai, literalmente. Zezu arrasatekua, zientzia politikoak eta gaine... A ver, nik uste alpiste nahiko biua dela, baina berdinketan bila famida eta esango eta albistea dela. Nik uste dira zindotela. Alpiste esatezu? Nik albiste esangot. Ba, alpistea da, loreak irazi du. Kasu honetan, pentsatu genuen bagenekigula zintzen, oza, zuk bazenekiela, baina bueno, asmatu egin duzu, kolo berriro ere galdu. Bueno, eske, ez dagoet zine kulturarik eta hortan justifikatu esaket gaurko porrota. Ba, bueno, orain... Zagutza ben kriston lista bat, ikusteko. Bai, behitxu bikot. Onaino iritsi da lista del piste, Lorea eskerrik asko listeagatik. Bai, esker. Eta... Bai. Kolo, dena zuretzat. Vale, ba. Bueno, Lorea, onaino heldu da gaurko podcasta, gustau jatzu? Bai, oso gustora ganaz. Bueno, denporaz be luze fanda, tier listakin egon zaz ume bat bezala, ez? Bai. Orduan, hola, podcast batera eta nos baitzen etorri zaz? Eraz etorri inoiz, baina, bueno, oso beste baten etortzia, aldatzen gurozuena. Hori goienakin beguk itzein beharko dugu, baina hori. Gustaban bazaz, gube posik eta zuek hor pantailan atzian ikusten egon zaretenok be gustaban bazarete, ba gu posik, hau izan da podcasta eta, bueno, urrengoan ikusiko gaz. Debagoinako albiste fresko eta bulorik gabeak ikusi nahi badituzue, goiena.eus bizitatu.